Claro, lehen historian izan dezuna, eta kurioso da, Segurako historian jartzen du. Segura fue fundada para defender el tráfico de la lana de Castilla a Flandes. Hola, doiatzita, Hola xen. Eta, gara hartan, idatzen zuan eskriauek, erregek emandako ordenaz. Hola, doiatzita. Eta gaurko esaten du nola Flandes. Flandes agoteko zilekutatek guntzeikean. Gero enteratzen geha, dokumentu ateratzen ez ziren, da hemen nola pasatu ziren, zu bazenek ezun zazpilabete ontzala Gasteiz etiatuta. Eta Ricardo Corazón de León, Nafarroko errege, euskal errege familiko ekintzala, hori bazakez ezun, dikenekin. Eta pelikulatan betik atera dela, frantses batekin eskladuta zegoela, Leonor delako batekin. Leonor izan aparra zan. Zean iparraldekoa, nion aparra, eta zan erregen familikoa. Orduan, garai hartan, kristau erresuma txiki bat, egoten zan, defendituta beste kristau erresuma handi batekin. Eta kasotan zan, Inglaterrak defenditzen zuen Naparro. Familikoa zelako, Gaztelan kontra, eta Frantzin kontra. Orduan, Ricardo Corazón de León hori pelikulatan ostondo azaltzen da, bere anai ordeko biltzen du Juan Sintierrak, eta hori frantzesan aldekoa zen, eta orduan bere emaztea sartzen du torretxe baten, iarte. Orduan, Gaztelak egiten du ebiko invazioa. Bazekin, Gaztela bazekin, buelta guzi Euskal Herrietaren zegoela dana defentzako leku zerela, Torrek eta Gaztelu. Baina leku flakoa ikusten zuen Gasteiz eroitzen bazan, hemen bide liberia zaukela zen. Euskal Herrin barrun, gara hartan, Nafarroa izenarekin, ez zegoen Gazteluz beteta barrue. Kanpon bai, barrun ez. Burun Gasteiz 1989 eroitzen da zazpila bete asedio onduenen, udazkenen renditzen die hartzen dute Gasteiz, eta 1200 tropa pasatzen dira eskale ondatio, baizik hemen dio, pasatzen dira minio tarrasate aldetio, Baionaino. Horrek esan nahi do, ya que esto es sekula, segura fue fundadako hortan, en un lugar donde habitaba gente, jendia bizizan. Eske bezala zaiezu, negun Gasteiz, udazkenen Gasteiz hartu, garai hartan ningo zuen elurrekin, eta nola letxez, Baionaino juntziren, hori dokumentotan aurkitu dituzte horitanak. Zimankasko artxibotan daude. Eta hautza iritsi zaren gaixotu zen, eta behak uste zuen jangoikon bengantza bat izan zela. Hoxen, kristau erresuma batek ezin zuen beste kristau erresuma bat inbaditu, aite zantun baimenik ezpazan. Urrun, gaixontzen denean, idazten do, oso famoso dana, el testamento, hori hortaz liburu gitarra idatzi dituen, garaiaten ez zegoain, eta jartzen do, erdera azarre jartzen do, si yo me curo, devolveré los territorios ilegítimamente adquiridos a su legítimo dueño. Claro, Naparroari, baina sendatu zan da ez zuen ezer egin. Gaztelak bertzona ez zan aguartzea, Gaztelak nahi zuen zan, konstante duen barkuk, euskalduniko zabile ziren arrantzan, joten zirelako kantauria garai hartan, kantauria baleak eta bilatzea. Eta haren balean gazta zan garai harteko petroleoa, eta Gaztelak pura bertzon. Azitzen, arrezitzen, ondarra betik hasi eta Bizkaiko kolko hori dena, eta hori aseguratu zonen, urduan, 50 urte geroago, eta gura aseguratu zoken, denak arrezikin da dena, eta etorri ziren honea. Eta hori hasi ziren, seguran izekata publiak eman, 1500 eta 56. Eta 1500 pasatu ziren, hemen dio. Agurei seguro horretia tolosa terrane. Eta haren joku hori izan zen, idazten due, segura fue fundada para defender el tráfico de la lana de Castilla a Flandes. Es una que surre.